Mendian larartea aurkitzen da loretxo bat, aurean umetxo bat, loretxoari begira. Loreak esan nahi dio, umetxo askan azazu, jaio nahi libre izaiteko, ta ez loturik egoiteko. Umetxoak ikusirik, lorea ezin bizirik, arantzak kendu nahi dizkio, bizi berri bat eman, orduan izango baitu indarra eta kemena. Orduan emango baitu lorari bere fruitoa. Umetxoa ikusirik, lorea ezin bizirik, arantzak kendu nahi dizkio, bizi berri bat eman. Orduan izango baitu indarra